Eusko ikaskuntza, jakitez. Kultur arloa Euskal Herria Irratiaren kulturgintzaren aldizkaria. Eusko ikaskuntzarekin batera egiten dugu kultur arloa. Kulturgintzan, sormenean, ekoizpenean, edo edatze edota zaintza eginen nahirik. Gaurko ale honetan kantugintza, kulturaren adierazpide hau, euskal kantarena. Izan ere, aste honetan bertan abiatu behar baitira aurren kantuen jaialdiak. Antsoinen lehendabiziko saioa ostiralean da, gero aste-zaste etorriko zaizkiu garizuman zehar, Tutera, Elizondo, Altsasuko eta azkenik Iruñeko Gaiarre antzokiko saioak. Urte askotxo dira, aurren kanta saio hauek antolatzen hasi zirenetik. Txapleketa moduan egin izan dira orain gutxirarte. Kantu zaleen elkarteak antolaturik hortartean dabil aspaldiko urte hauetan sartuta Itziar Irigoyen Doneste beharra. Antolaketa lanetan bai, baina kontu eginik, txapelketarik ez da kompetitiboa aur kantuen ziklo hau, jaialdia bai, betire bada epai mailaren tankerako zerbait. Horixe da beraz, solasaldi honetan beste zer baino lehenago argitu beharrekoa, nolako funtzioa betetzen ote duen mai horretan dabiltzenak Itziar Irigoyen. Bueno, beaz, kantuarekin bazter guzietatik, goitibetik eta eskerta eskuinetik lotua eta sartua. Beaz, nundi jo. Bueno, hasiko gera, oain, begien aurrean dauzkaunak, jaialdiak dira, ez da txapelketa, baina, antolaketan ere, ustut, epaile izaten jarretzen duzuela. Ez da gitu nola den, zen ez bada norgehiagoka, epaileak zertako edo zein da zuen funtzioa. Epaile baina egiten dugunera ez dugu epaitzen, epaitu hitzek erran nahi duen gogortasun horrekin. Egiten dugunera berezitasuna norbait nabarmendu. Agertzen dira inbertze kantari, eta bakotxak izaten du zerbait berexie, orden aipetzen dugu zegauze berexiek ekartzen duzten bai taldeak edo bikoteak edo bakarlariek. Kantariek. Orden ez da, epaitzea da, bitez epoliten duen adierazidu arrasongi letrak erraten zuena. Bertze batzu berriz dute koreografia berezi bet. Bertze batzu egiten dute diru laguntzik eragarri polite. Diru laguntza. Musika laguntza, ikeragarri polite. Eta orden, egiten dugunera norain nabarmendu zerbait berezi. Denek badutena, baina alako batean aukeratu behar duzu zerbait berezi, ez? Egiten dugu zerrendatu. Orduan, ez daugarria deskribitu eta esperto adituen lana edo, izan litekena da. Bai. Ez da, hoi bai, esan bat urtetatik ona, kendu nahi izan zaio, norgeiagoka eta kontu hori, ez da, kompetentziarena. Bai, aurten da bigarren jaialdi. Asmotalen hautik egondik ere. Aspaldi beti egin den zalantzan ez ginekin ze pasatiko zen, jendeaz egitiko zen tortzen edo ez, edo aurkezten ez, erran edu ze beti lehia hortan jende animetzen zen, baina bazen hainbertze jende lehiaratzen animetzen, orden arpatzen gintuen bi aldeak, batzu lehia nahi zutena, bertzu batzuk ez, eta alako batean erabaki nuen jauzitea. Erabaki nuen, kendiko dugu lehia, eta nindugu hola, jaialdi bat. Eta kusi dugu jende arraskonten da hola, eta segitzen dute tortzen lehian sartzen zirenak, eta berze hau nitz zirena lehia sartzen. Eraz irabazi egin. Merezidu. Bai, merezidu dudik gabe. Sariak edo, pixkaten ez da gite estimulo moduan, edo zer eranen dugu, eskerron gixako opari batzuk, eta hola badira. Bai, sari, nik uste dut, azteko saria, edo zen jaialdien mikrofono baten aitzinean, eta taula gainean hartzea hoi, bere sari bedela. Gero ezagutzen duzula inbertze jende. Beren artean aurrek eta batzuk eta bertzeak, herrietako lagune, lengusu egiuntetzen dire, bakotxa beren jendeakin, sortzen da giro berexi jenden artean. Eta gero Iruñera etortzen direnak, horrek izatate olako DVD bat ere bai, oroigarri bezala, beren kantu guziekin, egoten dire letrak ere kantatzeko karako moduen. Orden, sari bereziko lartizun ez dugu maten, ez dirudik eta ez la kopa bat ere, baina, bakizu torri zarela Gaiarre antzokire, zen bai jende torri de kantatzera olako antzoki eder batera. Orden, sari dire olakoan, ikustu sari direla gehiago afektiboak,
eta ez sari ulertzen dugu bezala oberena zara edo, ez? Hori aldatu dugu. Beraz balio duena, hori baita, kantuz aritzia, halako tokitan baldin badaba, are gehiago, baina, betire, zer, nola biratuko dugu, balio duena zer da, kantak egin, kantak sortu, kantazarak ikasi, zer da hemen jaialdi hauetan dagoenaren muina? Nik uste dut, kantuak zer ekartzen duen persona bati hasi beritzen badugu alde horta ikusiko dugu zenbat gauzi irabazten duzun, ez? Orden, gu persona garen aldetik, badugu alde fisiko bat, badugu alde mentala ditzen dena, badugu alde soziala, eta badugu alde afektibo bat ere bai, ez? Orden, bakotxean kantuak eragiten du modu betean, ara nahi duzu, fisikoki kantatzen nahi zerela, ikaizera hotxkorda lantzen, arnasketa lantzen, bai, fisiko aldetik ere lantzen duzu gorputze pile bat, bertzalde batetik, afektiboki ere aukeratzen duzu kantuak zerbait erraten dizutenak, ez da zein kantu duzu moduten kantatzen, ez? Ikesten duzu letra bat, mezu eta izana barneratzen eta gero kanporatzen, orden afektiboki ere, prozesua berak ere lotzen zaitu lagunekin, irakasleakin, bertzalde batetik, kantue bakarrik ite dizu, baina ez zaude bakarri, batuzu musikal lagunek, baduzu norbait laguntzen datzune prestatzen, orden sozialki ere, juntetzen zara inbertze jendekin, ez zara zu bakarrik. Bai? Orden, kantuek gauzoi dena egiten dazkitzu, irabazi, zuretako da dena ona, eta nik ez dut inorez hautzen kantuz gaizki dagonik, triste dagonik edo ez denok ongi izakin nolarra, nik uste dut aurre gehienetan, irabazitzen dutela eta konten egoten direla. Lehia kendu badugu, Kantua triste izan da ere? Bai, goten atzara, momentu, baina gustora goten zara. Nik nahi dutena, nahi tristera nahi dut, bai, kantu igual tristia da, baina zu sentitzen zara seguraski ongi. Gustora iten duzunarekin, bai? Nik uste dut zuretako dela, irabazten duzun gauziko berena. Zeren gaizki pasatzen duen norbait ez datorzen. Ia, eta, prozesua nola hasita, ez da zeuke animatuta, ez da izure ikasle dituzunak, edo inguruan dozkasunak, animatu iken dituzu, edo ez da noizaten dezu bultzatu, edo aia prestatuta, edo preste daudena, baina, zer eskatzen diezu, edo nola, kantan selezioa, edo kante edozein izanik ere, zer, sentimentuz kantatzea, edo zer da hor balio duna? Badire, irakasle bakotxak bakizu edo laguntzaile bakotxak eskatiko daie zerbait, edo kusi behar duzu ere bai aur bakotxak zer ematen aldizun, ze gara, bakotxak ematen duena. Orduen, nola hasten den afera? Normalean, kantu gustatzen zaigunei, hasten gara, ni musika irakaslea izen naizen bertze denboraz, ez? Orduen, nik kantu pila lantzen dute den ere gelan. Horren animetzen duzu, kantatzen dugun bitartean, bada, holako jaialdi bet, prestatuko dugu kantu bet, hau arraspolita atratzen zaigu, bai, animetzen dire mikrofonak, venga, saiatiko dugu, bai, animetzen dire. Bertze batzuk ez dire musika irakaslea, dire eskola irakasleak, edo nire amadibidez matematika irakaslea, eta beti animetetu kantatzera. Orduen, ez duzu berezik izan behar, baizik eta kantu zalia izan behar duzu, bai, hortik hasi. Gero hortik goiti, biletzen duzu, batzuk garbi dute ze kantu nahi duten aurre berek. Ze gustatzen zaik eragarri kantu bet, eta horrekin nahi dutean, eta horren egiten duzuna da lagundu hori moldatzen, polite gelditzeko. Bertze batzuk ez dakite, bertate zukarte izun orden, ikusten duzu beraien adine, beraien gustua zein den, eta saiatzen zara adosten denekin. Eta bertze batzuten, baizu kantu bet igual buruten duzune garbi, etizu kantu hau ze polita, eta alako batean sortzen zaizu talde bat, erranez, hauekin nindidate egoki. Eskaintzen da jezu, eta itzin. Orden, normalean adostu behar da. Aukeratu bai benakio, aukera eginik, ez da, kanta bat, beste izan, hori nola eman, utzi gaztetxoek euren gixara egiten, nola, zer egin behar dute? Normalean bai, uzen zaila berai, nik normalean ala indut, utzi ditez berai kantatzen bere moduen, eta gero azten zara, nolabait iten duten hori ontzat ematen eta hobetzen. Pues ikuste izu hasierak nola egiten duzten, ja finetzen duten, musika laguntze behar duten, edo ez duten behar hauken du, igual txirula soberan dago, eta patazu alba duzue piano bat, bai? Orden, normal egiten duzuna da, beraiek ekarri duten horri hobetzen gan, sarrerak, afinazioenea, igual hauts bakarrean itaute, eta ertizu, venga, animetiko zatek bigarren hautsa basartzera, nola, kantu egiten duzuna da borobildu. Eta normalean gainera denak ekartzen dituzte kantuek zedetan taitzen duztenak. Orden kantoik kentzen badizu normalean instrumentazioa bertze gauza da gelditzen da. Orden hasi bat duzu oirena berrantolatzen. Eta orden ziten duzu gomendatu, probatu, eta azkenean atratzen dire kantuek. Aur kantarien jaialdiak eta horrek ekarri digu izpidea solasgaia kantu gintza. Oain martxoan zehar egitekoak dira eta aprila hasiera bitartean astez aste. Itziar Irigoienekin ari gara solasean kulturarlo honetan.
umeak eta kanta, eta maiz gertatzen da beste bizi modu honetako beste arloa askotan bezala telebista agertzia umerentzat eredu edo erreferentzia. Eta telebistan hor umeak agertzen direnean haundien manerak imitatuz ez berez beharko litzateken naturalidadez eta hau nola gertatzen den kanta jaialdi hauetarako ere aurkezten direnak modu honetan ote datoz Itziar Irigoienek hitza. Erran, tortzen daizkitzu batzuk garrant animetuek eta kantatzen hasten dire dantzan eta goiti eta beiti eta horrekin ere azken urtetan nabaritzen da, hola jaialdietan ere nabaritzen da jendea ez dela bakarrik heldu kanture, baizik eta normalean tortzen dela prestatuago ere bertzen mugimendu horiekin eta ez dakit ez, estenografia horrekin edo ez. Gertatzen dena da normalean nik uste balimenduzu irakasle bat ondoan erraten datzule, ez? Ez duena galdu behar da kantue. Importantena guretako da kantue, gainera amnitzaldiz hemen mikrofonak ez dire begarrien batzen diren hori, eta telebistan dena da bakizuin, alambrikoa da. Baina gure realidadea dugu mikrofonoa badugule bere soka eta bere hori orden, erten da dizu bai, arraspolite da dena, ez du biten algukin behar dugun tokien. Beraz, nolabait egiten da dizu erakutsi dena ez dela bertzen mundu polito, telebistan agertzen dena, baizik eta gauzek haunitzez sinpliago egiten aldirela, eta ez du erran nahi txusago dena, baizik eta politago, ez? Eta kantu hori garrantzia emanez. Kantuari. Baina, Inez, hainbatean, modelo batzuk, kanta iteko modu, edo tamaneratu bat, edo ja afektazio gehiagirekin, edo, da, ez da, horren parean nola egin kantua, ez da, modu naturalago batean, edo sentimentua bai, baina, zinezko modu... Exageratua, bai, eta aurre dela, ez dela olako produktu, telebistan ikusten dugune dantatzen du, kantatzen du, ez dakiz zer. Horretan alduzun gauze bakarra da, erakutsi gauze bautela beren toki, ez dela errexea kantatzea eta dantzatzea. Bate galtzen du normalean ez bezala profesionala. Profesionalak edo itautenak ongi, bastatzen denboran saiatzen gauzuetan, saiatzen bertzea eta lotzen. Horren guk ez dugulako denbora pila hartzen ere, ez deko ala hori dantzatu ere kantatu, ez? Horren egiten da izuna da erran, guria da kantaldi, ez da dantzaldi, beraz, guk gehien basaritzen dugune da kantua, ez? Beraz, hortik jo behar duzu eta hortik erakutsi bertzaile bidea. Baina dena den, hori ere pasatzen zen lehenago bertza gauzekin, trikitixakoak ere bauten nolai tonu berezi de kantatzeko, ez? Bertsolari bauten bezala kantatzen akorden doinu, ez? Berezi bet. Orduan, hori denak ere saiatzen gara hausten zen. Tortzen zaitu talde bat kantu betekin, pues hori alaitz eta maiderrenak, eta ja, hotxa paratzen dut haiek bezala. Hori ere, erran nahi dut, jendek ez du horri buruz olasite, baina hor dago, orden erramarra dizu, alaitz eta marra ere baute beren tonoa, beren manera, beren timbrea, zu bauzu zuri eskopiatu haiena, bai. Hori pasatzen da inbertzea gauzekin. Orduan hor sartzen da erartzen dugunez, persona bate badu bere izakera, bere izateko manera. Ez duzu beti kopiatzen ibili beharrek, ez? Orduan, karo, kantoak ere laguntzen dizu hori, norbaitek erakusten batzu, laguntzen datzu zuri ateratzen, ez izaten kopia bat. Eta hortan ere saiatzen gara. Bestea da, errepertorioa, da euskal kanta gintzan egala, ez da hitz, zematekoa, baina batetik hasi eta 40raino, baina hor nun bat, eta hori behin eta berriro, urtez urte, eta hortxe egera, ez? Klasikoak, euskal klasikoak. Edo fosilizatu intzazkigu, edo... Bira, hemen Nafarroan pasatzen nahi dena da, hori azken urtetan garrantzia handi dutela kantu berriagokoek, Eta bueltatzen nahi gara nolabait, edartera... Kantu berria, arren duzu, berexiki sortua, edo... Bai, berexiki sortuek pile bat, eta gero baitere aurrek aitzen duzen azken argitaratu dien azkenetaik. Gero badire betiko batzuk ezken zazpiden ilargia, betiko klasikoak. Bihurtu direna. Baina nik uste dut hasi behar dela berriz ere indartzen, eta gure adituek erabaki dugun horietei bada, nolabait berezitasuna ematea ere bai, berriz erazten direna kantu zarra berreskuratzen. Berriz ere indartu behar dela hori, aidirlakoz gelitzen arront gibelean. Orden pentsa nola doen azek, Taldeak ematen duena da, babesa, ez? Besten artean bat gehiago, eta hortaz, disimulatu egoliteke. Hoi alde batetik ona, bestetik, geho besteak bakarlariek berriz, ez da egite, pixkaten behar izaten du, alako puntu, exhibicionista puntu bat ere ezaten du behar. Edo ziurtasune, edo ez, igual garbizetea... batzu bat dire, torzen diena bakarrik, eta hortizu ez dute bertzen munduko gauz egiten, eta bertze batzu berriz arras berezi dire, ez? Ez dakit nik uste behar dela ausardie batez ere, eta dino horietan, ausardie dela zu bakarrik gan eta kantatzea.
eta animeteko behar zaitu norbait pile bat, segurazki aurrek lehenago gutiago, orai badire gehiago animetzen diren, baina egiezko orduen ez dire inbertzizeten bakarrik animetzen direna kantatzera, Eta gero, talde lana berez ez da batre lan errexeare, zu bakarrik, zuraiera gaintzara, baina talde lanean ez zu bakarrik etzara gatena, moldatu behizu ondoko guziekin, bai, zura hotxa ez da inbertzen nabarretzen, baina gaizkiten behizu nabarretzen, nabai dire, hoi gaizkiten duena nabaride behala, berdin da, mamusen artean edo iruen artean, beraz, talde lanak ere badu bere ardura. Orduan nik ez duk errain bat bertzea baino egidan, jende itzinean, beti bakarrik egote hori, nolai bakarrade hori, beti erraten da, uste hau sarta izen den, nik uste hau sart dela bakarlarien indarra handiena. Bestea, neska mutiko, neskak aixe errazago, mutikoa berrez ez da izatikan, lotxatu iten dielako, edo haien dako ez dela iruditzen zaielako, edo zer... Nik hor garbi ikustat, arron garbi ikusten du neska mutikon artean zein den diferentzia. Txartxarretik indartzen zaie mutikoi kirola. Eta kirola, eta futbola, eta eskubaloia, eta hori laulakoak, eta pilota. Hemen ere Euskal Herria emakigu pilota. Telebistak indartzen du mutikoetan, kirola, besteik ez dute ikusten. Eta neska berriz, neska nik uste gauzek edekiagotuztela, Guretako berekik, Zer ez du gain itxia gure bidea. Horren kontra arron zaila daitea, eta badire mutiko gustatzen zaiena dantza eta kantue, pile bat, baina ez dute toki garpatzen kirola nahitzinean. Eta ustekotan zerbait usten dute beti dantza eta kantue, kirola geztuelako ematen batzutelako partido pile balan betetan, igandetan. Ez da maneri bi gauzek uztartzeko. Ez, kantu jaialdi hauetan parte hartzeko ez du ere urte guziko entrenamenduaren behar, eta artetxo bat, hoi bakarra da. Entrenamentu gaur egun, ikusten batu zen, ikustautena, futbolean eta 8 urteko aurrek, ezakitzen bat egun astean, eta ezin dute faliatu. Eta faliatzen baute ez dakin nola justifiketu behar omen dute. Ez dute erraisten afera, Nik ere ikusten dutena, nahi dut, iduru ez tonteri dela, baina ezagutzen dudan kasuetan gutienez, zaileten zaile bi gauzekitia. Eta ez dute faliatzen, aukeratzen dagoetan, beti kirolein alde. Ume denboretan kantuan, baina gero horri jarraia ematen aldiote, horretena gertatzen da, edo no esaten da, Normalian gustatzen zaiona segitzen du lagunekin, eta hameniz jendere egoten da musika eskolaten dagoen ere, orden tresna ditzen duena trikitixia, edo lagunen artean ere segitzote kantuz. Mutiko aldatzen zaien ez ahotsa, eta gauzoi normalian edo arnitzez garbiago du talde batekin nahi duela eta sartzen da hor, edo bertzena mutikoak aiza gustaute, neskaren normalian segitzote gehiago. Baina zaletasuna bertzerik ez, gero aliagatzen dira 16-17 urtetara, eta nik uste gehienek baztertzen dutela. Eta bertze gauz betzutera dedikitzen direla. Kantu zaleak kantuan ume gaztetxoak ikusiko ditugu. Baina, igual galdera alain berruke, eta eszenariotatik kanpo, ez da Jon Esteve alde eta inguru horretan, aitzalda kantua. Eskoletatik eta olako, txapelketa ez jaialdi hauetatik aparte, aitzalda, jendia ume eta karrika ostatu. Parkean berian, ez? Postialia direla bai, eta gure inguruen isumetzen dutena da, nire txazpien egoten dire, 10 urte arte badira aurrak eta kantu zibiltzen dire. Kantuak edozen gauza, telebistan nahi dituztenak, eskolan ikizituztenak, nik enzumetzen da kantue. Han bai, gero berzetokiten badakit ez ez. Hirietan eta honiz ez zailago bihurtu dela, ez? Eta etxetan, zenbait okiten ere bai, baino gutxielare, nik uste denbora batez gehiago. Kantuek eta joztetak gehiago baziren kantuekin gaur egun dena makinitak eta badire, eta... Baina gure aldean uniken, bada jendea, soka saltoan ibiltzen dire, eta olako gauzetan eta hor kantatzen behar. Beraz? Azkeneko bat ez da alakori balego, aurtengo baina hasi behar duten jaialdi hauetan eta zerbait berexi, behiratzeko, erreparatzeko alde, zesan dut, artistikotik edo alakotatik, nobedade, ez dakik guinik entorriko dena, momentuan ikusten da hori, momentuan ikusiko dugu, eta urtero normalean beti gauze politagoak ikusten ditugu. Bagai hori horrela da, iduritzen zaizu, gandurtean ze politi izan zen ze maila, eta ondoko urtean torriko zaizkitzu, eta berriz ere zerbait beti harritzen zaitu, beti badire batzuk, eta utena galdutena, bertz batzu betikoa, baina beti badire batzuk, eten datzuten ari, ze politin duten, beti badire, beti. Beraz, joan ikustera. Kultur arloa izan dugu, eusko ikaskuntzarekin batera egiten dugun kultur gintzaren aldizkaria. Gaurko ale honetan kanta gintza izan dugu solasgaia eta Itziar Irigoyen solaskide. Eusko ikaskuntzarekin batera hortaz, hemen Euskal Herria Irratian FM 89.4 lauan,
kulturaren zabalkundea eginez ere, sare elektronikoan Eusko Ikaskuntza, bere helbideak Euskomedia edo Euskonius. Eusko Ikaskuntza, jakitez.